Bueno, ez dakit, enteratu ez denaren zago, dirudienez kolomitxegenatik ateratzeko intentzioa zuten, baina, bueno, hasteko oso gutxi omen zeuden, ez? Osea, amarrera ere etziren iristen, bi, oso ondo. Eta, bueno, dirudienez ertzaintzak egin dualako lehenengo, ez? Tebeku moduko bat. Eta orduan, ba, bueno, paripe moduko bat egin omen dutea gurutze famosoarekin eta alde egin dute handikan. Orduan, ba, bueno, ba, besterik gabe, ba, eskertu berriro eta hau denon garaipen bat izan, osak ez zorionak, zorionak. Bai, hori da, ez dezagun, ez gaitezen erlaxatu, ze hauek ez gaituzte patuan utziko, eta gombar dugu pixkaten bide gerra, osak, bueno, ba, jarraiko ezagun adi, eta aur bezala, osea. Hau pazue, hemen jarraituko dugu. Gora borroka feminista! Zen izenean edo lankide guztien aldetik, eskerrik asko, oso unkituta gaude, guk egunero egiten dugun lana da, gure helburu bakarra da, emakumea lagundu, emakumearen eskubideak errespetatu, nahikoa dalako 2022. Urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko, emakumea gure gorputzaren jabe gera, emakumea gero eta aldunago gera, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko den denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista.